Osasun gintzan gertatu denak ez du herri akordiorik behar. Ez dut esaten txarra danik, bai herri akordioa lortu daiteke. Edana dela herri akordioa ere lortu zen hezkuntza arloan eta gero ez betetzeko izan zen. Osasun gintzan gertatu dena ez da akordio bat, akordio falta bat izan, baizik eta politika publiko oso zehatzak neoliberalismotik abiatuta, privatizatzaileak, externalizatzaileak eta osakidetza serioan hartzen ez duten politikak. Beraz, arazoa osakidetzarena ez da akordio falta bat, baizik eta gobernu bat ez dena arduratu osakidetza indartzeagatik. Ba, niretzat ulertezina daukagun biosfera erreserra bakarra da Euskadin eta bertan ez da inolako museorik behar, badauzkagu arte kontemporaneoko museoak beste batzuk Euskadin, ez du behar gure lurrak, ez du behar gure padurek, ez dute behar horrelako infrastrukturarik eta ulertezina da inor ez arduratu izatea eta bakarrik usteagu Urdaibaien defentsan.